Txoro-txoro ja urteak izan dire, ja duela ezakit gutxienez 7 urte lehenengo zantzuak antzeman genitunik eta aurretik ere, ja, beraien presentzia edo internazionalistan inguruko ezagutza hori genunetik, baina gure eskutan, gutxienez 7 urte ja dokumentazioa eskuratu genuela, ez? 7 urte hauetan guztietan, hainbat artxibotan ikertu dugu, hainbat aldiz joan gara hainbat artxibotara, email bidez. Salamankako Centro Documental de Memoria Histórica, Holandako Instituto Internacional de Social History, Berlinen Bundesarchiva, Avilako Artxibo Militarra eta nagusiena edo guretzat behintzat ikerketa honetan zutabe edo oinarri nagusia Errusiako Ergazpi artxiboa izango litzake, ez? Hori da, dokumentazioari dagokionez, makina bat dokumentu jaso ditugu, 100 bai artxibotatik jasotako dokumentuak, testigantzak. Denetarik topatu ditugu, gerra parteak izan daitezke, baleak, fitxak, mobilizazio horriak, argazkiak ere, testigantzak inkluso idatzita lehen personan, eskuizkribu ezberdinak, orotariko dokumentazioa 100, ez dakit 1000 esatera iristeko iritsikoaren, baina behintzat dokumentazio funts potente bat izan da eskuratu duguna ikerketa prozesu honetan behintzat.